bailatu egin behar dugu, kantatu egin behar dugu, jolas egin behar dugu, eta zakua banatu? Ikusi? Datazela gure lehiakideak eurentzat, hemen zaria, Elisa Terlan, Jon eta Nikole, Jun eta Naia. Agunda nahi, ongi etorri. Elisa Terlan, hasi nahi, bueno, tarotik astarroak egiten. Bai, neure konture. Eta gaur, atera zait, banatu egin behar dula. Bai? Bai, zakua banatzen dugula. Zein da, zakuaren karta zein da? Zaku bat. Bai, badago hori, Eta gertzen zen zaku bat, une oro, eta esan dut, bueno... Niri hartu zait kalabera bat. Baina niri kasurik ez egin, Ez da txarra, Ez da? Ez da txarra. Da berritzearena eta... Ados, igual lehiakide berriak... Nik ez dut ikastarorik egin, zuk esaten bauzue. Bai, sakurako, hemen txegongo gara. Ikastarot, kasu horretan, ez da? Bai, ikastarota egin da, Errantza Elisabete gaur zakua zegoen esku jarri nahi dugu. Hartzeko prest, zeuek. Bai, prest, bai. Espero bai, Errantza horretarako finaltxu bat egin behar bestak beste 7. saioa zuentzat asko da hori. Baina, falta, dirua, eskuratzea. Bai, sokatira hor aguantatzen nahi zaigu pixkat. Bueno, ia gaur finalen bat edo dirutxu zeo zer edo ondo pasatzen dugun. Ongi etorri, Bai, eskerrik asko. Jon eta Nikole, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo. Ongi. Zuek alakoetan, tarota eta... Nik eten du, gara baten bai. Bai? Bai, Baina, zu joan tarotista baten gana edo zer horrek egin? Nik. Zerbitzu hori eskaini? Nik neuk, bai. Bai, Laguna eta, dana gauza txarrak esan da, parrezkatin. Non eta ez bidazun ordaintzen, hori guztia konpontzeko. Zer da, burezurra eta estitxarrak niri asmatutako izan dalako? Ez, aldrebes ateatzen bada. Ondo. Eta gero, medikuntza ikasita gero, familia mediku izan dakoan, hori aplikatuko duzu? Ez. Enago zenota. Badakigu zientzia zer dion, ikustagut arte zer dion. Kalabera atea. Bia kombinatu, nola bat ez da? No legoke. Bueno, zehaztu omen dugu, bide batez, 6. saioa, aurreko saio guztietan finala jokatuta. Zuek, saio ero, finala jokatu. 1.900 euro irabazi ditugu dagoeneko. Norantzkoa finkatu dugu. Gero ez da horretiko, ez? Ez, baina ginot, zaku horrekin, edo irabazitako diruarekin, bidaia nora. Hemen, aipatzen da, Maldibetara. Maldibas. A ver, bai. Hori beste sakuakin. Bai. Zaku orokorrarekin. Maldibetarako zakua beharko dut. Zakuarekin. Bai. Europa, nun baita. Europa. Iristegean lekura. Hori da. Egongo da lekuren bat. Esaten diote Europetako Maldibak direla. Adibidez. Bai, hori da. Haniko ikote zorte hon. Eskerrik asko. Jun eta Naia, gure lehiakide barria ze moduz? Ondo. Ondo. Pentsatu induzu, Apurtxu bet urduri. Eta lehian hasteko gogo segurazki. Naia, June, nolatan, animatu zarete, biluza etortzen, nork ekarri du nor edo bizun arteko gauza bat izan da? Bion arteko gauza izan da, esan barra txikitatik gure ametsa zela miluzea jutia. Ikuste genuen telebistan, ez abegia da, Sinetxi dugu, Ez dakit irituz. Jende askoren ametsa da, Ez da, ume ginanen ikuste genuen umentzako programa, baino zinean iristen adin gutxieneko adin. Zantzarete ez leku batean, hor, urtetan. Orduan, oain, hasi zanen berriro, esan genuen, jume behar deut azkenen iritsi gara. Urte asko zai eman gero, Ondo! Miluze eta ametsen argola. Bia guztartu ditugu nola bai. June, zer ikasten zabiltz? Nik biokimika bukatu eta urten eta bain masterrakin nabil ikerketa biomedikoa. Eta ze moduz, ikerketa, eskuartien? Ondo, momentuz ondo. Baditugu medikuak, baditugu biomedikuak. Ondo, Naia, ikasten be bai? Bai, nire ez gradu bikoitz bat iten Gasteizen, farmazia eta nutrizioa eta hortxe. Osasun etxea hemen, Guretzat asko zobeto. Bai. Zer gertatu ezkero, tarota ez, benetan etorko da zu baten bat esku bat botatzen. Bueno, Naia, June, kuadrillako lagunek? Hoi da. Betiko lagunek? Txikitatik, bai. Kuadrillen eta zemazarie? 10 neska. Dira, herriak, bueno, non dizadozte? Ni Andoaindarra. Ni Adunatik. Adun Andoain konexion hori ematen da. Bai. Eta kuadrillako dana begire egongo die? Seguro. 10 danak animatzen, euren energia be Denak animatzen, inorrez kritikatzen. Zalantza horre, zalantza. Neskak sorte hon, Eskerrik asko. Maldibetara, bai. Eta Maldiban egon alditxo ere ordaindu, Erne, gaur, zakuan, jokoan, 7.250 euro! Ados, orain zalantza, arrasaten bada bat, zuek arrasateko azarete? Nongoak? Atxabatako Arizmendi ikastetxeko lagunak, opazuek. Arrasaten ere bada, baina dira atxabatakoak. June eta Naia,
Az gaitezen, aukeratu, zeuek zertan hasi nahi duzuen, ikusi-makusi, triboren berbak, potokumeak. Bai, guk potokumeak. Potokumeak bertxotan zuek oso ondo, Elisabet eta Erlantz zertan jarriko ditugu? Ikusi-makusi. Ikusi-makusin, ados, eta Jon eta Nikole triboren berbetan beraz. Bai. Elisabet eta Erlantz, bueno, eskatzen du honek erne astea. Erne zaudete? Bai. Ea ba, hauetxek elementuak, kaskoa, aulkia, sua, eskuargia, lozakua, arnesa, mapa eta soka, esploratzaile gabiltza. Ea ba, Elisabete, demora. Kaskoa, Bat. lozakua, Lau. mapa Erlantz, Zazpi. sua, Hiru. soka, Bi. arnesa, Sei. eskuargia, Bat. aulkia Erlantz, Bi. kaskoa, Bat. ikain, lozakua, Zazpi. mapa, Zazpi. sua, Bost. soka, Sei. arnesa, Sei. eskuargia, Lau. aulkia, Hiru. kaskoa Erlantz, Bat. lozakua, Bi. mapa, Zazpi. sua, Bi. soka. Bost. Oh! Espedizioan abiatu era galdu. Nastu, momentu baten nasgarria izan da. Puntu barik. Oh! Jone Nikole, io betzen dugun. Eskabidean talderen adi, hau errepikaztina izan da diskotik ateratako berbak ditugu alde baten eta sinonimoak bestean. Jone zeu hasi erantzuten, utxe ginezkero Nikoleren txanda eta bar. Ba berbak agertu dira, denpora. Zeru zabaia, Ostaldea. hizkuntza, Mintzoa. egiteko arazoa, Afera. betirako bizia duena, Iezkorra. bularraren goialdea, Paparra. betula, generoko zuaitza, Urkia. estea, barrena, Erraia. apurketaren notxea. Zarta. Haupa! Izan ere. Ipetxatu dut. Jone, zuzara, atarrabiakoa. Bai. Eskabideanekoak dira. Iruñakoak. Entzun duzu diskoa? Bai. Bai, noski. Bai, Nabaritu da, etxeko lanak ondo egin da, Ondo. Zortea zuena, puntu bikote, bikain. Ondo! Ados, June eta Naia. Bertxo zalea gantza? Bueno, Zaletzen ari gara, biruzeri esker. Oida. Ondo, txirritatxon orden? Bai, Ez dago zantzu du ezagutu. pixka. Bai. Bueno, hor, pertsonan ez, Pertsonan ez, baina baina... bada. Jatorra da. Bai. Espero dugu, bai. Bai. Jatorra da bera aurrekoan tabernara joan eta eztabaida baten lekuko izan oten zen. Bai. Horri jarritako bertsoa, eta hauetxek zuen hitzak eta oinak. Gozen ba. Azken aldian entzuna dugu arituen Kopletan. handi ustezko bezero asko. dabilela. Tabernetan. Bezeroak ez du beti Arrazoi. diruaren Esanetan. gizabidez behar da Jokatu. barraren alde. Bietan. Bueno, Venga, Xater, bate! hartu dut tonua da gutxa marrakazo. Bueno, pixkat. Alere ondo, Bai, ondo, bakutsa Anton. madar, bai. Telleria? Bueno, ba, osatu dugu, eta ikusi egingo dugu. Hiru akats, Xater, bost, hau bezue, 50 puntu. Elisabet eta Erlantz, ikusi makusin norazean ibili gara. Eskerrak imintzeko datozen. Bai, ez da, horra urkituko dugu bide zuzena edo. Hori da, bai. Hartu galekuan mesedez, Jon eta Nikole bestaldean. Emintzioak, lehenbiziko erronda. Denbora. Bai, Elisabete? Arkatza, jan, zerbait jan, tia. bukata. Manzanilla. Tea, tila, Pajita. Bai, pajita, Pajitakin. edan, babelti, Iced tea. kafea, late. Zerbait edaten aizea, bai. bedari bat. Bai, Beroa, osa, infusioa. beroa. bai, bai. Berua. Baina zein da? Infusioa, roibos, Ez. Bigarrena, tila, manzanilla. Lo, siesta. Sonambuloa. oso ondo.
polita. La Bella y la Bestia. Ondo, ederra eta piztia. Horia. Demora dugu. Infusioa, roibos bat, valeriana bat, tila, manzanilla. Bai, baina... Kafia. Nungua, kanpokoa. Ondo, bai. Nungua. Atlantikokoa, Asia. Txai. Ez. Boba. Txokolatia. Matxa. Pajita kineratzen. Ondo ari da, bai. Zer da hori? Koktel. Ez. Tea, infusioa, urrutikoa. Tea bai, matea. Artulekua. Argentinan eta Uruguain eta matea ezagutu bai, ezta? Bai. Burura izan zaigu. Gero, gau ni izan? Bai? Umetan. Bai, Bueno, umetan eta aitak esan zuen, umetan ondo. Baina 14 urterekin eta altxatzen zinenean, aitak begiratzen omen zidan horrela, ja broma gutxi. Kontuz? Bai. Dino eta arriskutsu eda. Ja, orain gau ibildaria naiz, baina ez na. Bi, 40 puntu. Ondo? Probatuzu matea inoiz? Txarra? Bueno. Probatuzu? Bai. Jone, Nikole, hartu zuie matea inoiz? Ez nuke ez? Ez, inork ez, Ni bai, eta gogorra da, Zapore dena dela. Jone, Nikole hartu lekua ez? Jonetan naia bestaldean. Eta bigarren erronda. Demora. Bai, hasi ba? Hasi ba? Belarritakoak. Oi. Aurikularrak. Nikole? Musika entzun. Egin besteak. Partxeak. Medikua. Mediku errevisioa tripan. Zer da? Elektroak. Ez. Kolonoskopia. Ez. Artza, txerria. Ondo? Basurdea. Urdaiazpikoa. Oso ondo. Ea. Txoria, egan egin... Txoria argazki katatzen. Bai, nor. Zer da? Argazkilaria, biologoa. Zoologoa, ornitologoa. Bai, oso ondo. Egaztiei argazkiak katatzen. Bai? Ia, bat falta. Eta? Nikole egin bardu, Estetoskopioa. Bai. Ponendo esteto. Ondo. Pizka bat. Nikole zer. Medikuntzako bigarren urtean. Baina... Ponendo, ja. Horia. Estetos ere esaten da. Bai, Estetos. rase. Bueno. Ikasi dugu EH1 eta miluzen ere bai. Ondo. Danak, apurtzu bet gretu garelako Nikole zer gertatzen da. Bai, bale. Irulogina. Bale. Bai, txau. Neure torkizuneko medikuti, Ez que, hasia eta, venga Nikole zuk tesan ez zer da, orduan ez da estetoskopio, bueno, ez da ponendoskopio bat. Baina, zuk egin behar duzu zertzen? Neurologia. Neurologia, hor ez da erabiltzen. Erabiltzen da beti. Gehiago familia medikoak edo. Bona, ikasi dugu behintzat. Jone naia, zuentzat da orain, hartu lekua mesedez, Elisabet eta Erlantz, 3. erronda, beste 3 baten bila, Animo ikote, demora. Nahi, hasita. Atletismoan bota... Zer da? Bola jartiketa. Bola jartiketa. Martillo, maiu jaurtiketa. Disko bola. Ez? Ez da bola. Baloia. Jabalina jaurtiketa. Nola izena du proba horrek? Bigarrena. Txori bat. Pausatzen da magalean. Ez. Bai, une? Loro bat, txantxangorri bat. Ez. Pelikano bat. Erlea. Kontu zagoa, 3. Zu? Bai, leio bat. Eta leio... Moiak, euria. Ez? Odeiak, bero bat dakaztu saunan. Ez? Zer da? Eguzki izpiak. Eguzki izpiak... Pertsona bat eguzki hartzen. Eguzkia bai, eta? Eta... Eguzki lorea. Ondo abiatu gara, pisu jaurtiketa. Pisu. Talenengu, pisu jaurtiketa. Bola barik pisua. Belea, baltza, esaten egon da. Bai. Belea. Bai, eta... Begia jaten ditu. Ez da irudi oso atsegina, baina... Baizera. Jate ditu, beleak? Noski ba? Hildako den begiak? Zuzen guzi hori joiz? Bai, hori danak. Bueno, baina belea beti lotu da zinean, eta begia jatearekin, eta... Bale. Bele. Bale, Hitchcock. Punturik ez.
baina ez da ez gertatzen, hieroglifikoa gordeta ditugu eta puntu asko daude jokoan. Asmatu egin behar hori bai, Elisabet eta Erlantz, zer berkasiko zarete, erantzun zuzenak emoten hemen ere izatean, lehenengo hieroglifikoa denpara. Bideoa grabatzen ari da. P barrez, P irria egiten, P barrez, P pozik, P... Rape... Bai? Bada erantzuna ezati? Rapeatzen. Raperoa, Raperoa? Oso ondo? Raiaikoa eta P lagundu. P eroa. Eroa jartzen dugu. Aurpegi hori bada, eroa da. Bai, ez tala gero, baina bueno, guretzat bai. Raperoa, oso ondo. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Mesedez, abisatu. Bukatzean. Ez? Bukatutakoan. Bai. Oso ondo. Hori non ikusten dugu? Katutakoan. Bukatutakoan, oso ondo. Erogliok, imaginatzen dut eroglio horrelako tako bat jaten, Eroglio hori gustatzen zaizkio katuak. Bueno, zueko oso ondo, Bitik bi. Egun puntu, biko. Ondo. Erogliok aurpegi ere, ados. Ondo. Jone Nikole, bi hieroglifiko, fresko, bai? Freskoak dira, Freskoak dira. Freskoak, Lehenengoa denpora. Urratuta dago. Hain geruza. Oso ondo, Jone. Hain gerua. Hain kentzen dugu, eta irakurtzen hasten gara, eta zet hori dagokion lekuan jarrita, geruza. Ni horrendik azalpenak entzuten ez dut ulertu, eta bitartean Jone, nola izan da, Jone? Zuru. Horrela ingirarrekoa. Anton, ez dela, ikusi eta ikasi. Hau nik ere bai ez asmatu, apunta ditut, baina begiratu gabe, Bigarrenaren para. Non elkartuko gara? Iturrian. Oso ondo! Filma, eta ikusten duzu egutegian 10. hilabetean nahi genuen urria da. Urrian, oso ondo. Urri. Horai, biti bideen puntu oso ondo. Deskatzen moduz, hieroglifikoak asmatzeko gogoz suposatzen dugu. Bai. June naia, bai? Bai. Etxetik eta ondo? Etxian bai. Sofatik bai. Sofatik bai. Zuen etxean zaudete, askotan esan dugu. Ia sortie dagoen zuek bota aukerak. Lehenengo da, denpora. Inor ez dadila izan. Bai? Arra. Ap. Arra. Bale, zer da, beku, Zumorroa. Tatuajea. Bai? Tatua. Bai? Apartatua. Bai. Ap filmako zati hori, ap eta hartatu bat, da? Hartatuaje bat. Ap hartatua. Oso ondo. Bale? Lehenbizikoa, Ondo, ondo. Ederto, bigarrena, denpora. Iztorratu egin zait. Bai? Galdara. Bai. Lady Gaga, baina erdia behar dugu, ga. Eta Al Pacino, dara. Durangoko azokara doa, galdara. Oso ondo. Zera hieroglifikoetan, eskak. Ondo. Oso ondo, egun puntu zuen zatere. Ondo. Eta, bueno, azteko eta behin, eskerrak Ane Garitan hori, berak bidali baitigu zazpikitxoa zu. Kazuelatxo zalea zara, Ilaski? Bai. Nafarroan antolatu dute kazuelatxoen astea. Oso ondo. Semana de la Cazuelica webgunean dio. Oso ondo. Aste betez, gazteleraz dio del 4 al 13 de octubre, euskaraz dio urriaren martxoaren 8-13. Alegia, euskaraz kazuelatxoak topatuko dituzu urrian hasi eta martxoa arte. Eskerrik asko, bidaltzeagatik, oso polita. Base ondo. Guk kazuelatxo gehiago. Euskaldunak dana bentaja, beti. Eta orain gainera, minutoko eskua. Iepa! Ondo! Aurrera. Hau bazuek! Elisabet Erlantz, lanera, animo. Lehenbiziko eskua, publiko azoratuta. Batzuk ausartagoak beste batzuk baino, Baita ere, jakintxoak badaki dio, enuntziatuak bide batez. Ze herritako portua da argazkikoa.
Mundaka, bermio, mutriku, elantxobe. Elantxobe. Ederto. R, eta ze bokal? A. Aurrera, entzun. Ona, galdera da, ze hizkuntza entzun dugu Ozone taldearen abesti honetan? Errumaniera. Begira, Oso ondo. ze kantua hau, Ba, bada. Sekulakoa. Bokala? Zuzen. Oh. Ozoneren, no? Hau zuez etxera? Etxera nuen. Bai. Nekatute, rumba, da geratu. No, etxera. Rumba, da beste Hori bat. Bai. Zalatzari gabe. Askatu nahi duzu, bikote? Ez, jarraitu. Bai, biztu dira, ja. Ados, bega. Agudan zan bitartean. Zenbat metro neurtzen ditu, pupi, txakurrak. 8,4, 10,4, 12,4, 20,4. 12,4. Ederto. Bokala. Balizarete, E. Bokala. Bakarra. Aurrera? Bai. Ba, entzun hau ere? Goxokiak lapurtu zoziketenean. Oso ona, bide batez Erlantz, daugazu kilikiren antza. Esan dizuten noiz bait? Ez, egia esan, ez. Daugazu? Nola du izena kantu honek? Txilmafiaren, abesti honek? 32-0-10, 1-2-5, 31-0-14, 13-1-4, 31-0-14. Nongo postako da hori? Errotxapeako. Noski da. D, bokala? Bokal bat? Bokal bat? Jakintxoak badaki. Probatu nahi duzue? Edo azken errondara salto bikote? Jarraitu. Bozen ba? Zen mendida argazkikoa. Aratz, aizkorri, txindoki, ernio. Txindoki. Ederra mendia. Bai. Eta aldapa ere. L eta bokala? I. Jakintxoak badaki. Komodoina jokoan. Bai, asko balio du indarrak, gehiago buru azkarrak. Azkar esan da gainera. Buru azkartasun handiz, oso ondo. Oso ondo. Komodina, Elisabet eta Erlantzentzat. Mikael. Erto, ez dut utzi bestentzat ezer. Egia da, Jone Nikole, ia, zegoena. Zukutzen duzuen ZBP. Bigarren eskuak dio, lanean gaudenean, zer botatzen du Bermioko alkateak itxasora Madalen egunien? Botila txampona, teia mua. Teia. Oso ondo. Eta orduan azten da zoramena, eta... Bai. Zeta, Bokala? A. eta entzun, erantzuteko. Bueno, Nikole, arpei horrekin. Zaiz eskutatu dugu, zukena talderen abesti honetan. Parrandak. Apañati. Bokala? O. Eta hirugarren errondan, entrenatzaile bat behar dugu. Nor da, argazkiko entrenatzailea? Dani Perez, Mikel Arostegi, Iker Zabala, Mikel Orbañanos. Mikel Arostegi. Errotea? Bai? Iker Zabala. Bada. Ondo? B batzuk. Bokala? Bikote? E. Askatzeko aukera, izango zenukete? June naia? Edo bueltatu? Jone Nikole. Jarraitu. Ze filmetako soinuen da hau? Harry Potter, Narniako kronikak, Mononoke printzesa Shrek. Narniako kroniak. Kronika. Errobatea? Mononoke printzesa. Mononoke. Ba, errobatea. Shrek.
Bai. Ge batzuk. Bokala? Ez dago? Askatu? Bai. Alegin egin? Bai edo ez? Ez. Bazken erronda. Jon eta Nikole. Nongoko bazulokoa da argazki hau? Sugarra murdi, postalagua, mendukilo, ikarburu. Mendukillo. Errotea? Ikarburu. Sugarra mordi. Eta honen bestez... Postalagua. Ezin askatu ba, esaldia. Komodinek ezin dugu banatu. Hobe da, egina ezen ez balizko, bete egina. Hori da. Hori ere ikasi dugu, nola baiz. Komodinik ez, baina esaldia hor dago, alegia. June naia. Komodina, lortuko dugu? Espero dugu baiet. Nahi dugu bintzat. Jarrera, Zinestekoa. Aprobetxatu zuen bizitza. Baikor. Zei kolore ditu neska perlaunaren buruko zapiak? Urdina eta zuria, zuria eta horia, horia eta urdina, berdea eta horia. Horia bai, baina. Txuria eta horia. Urdina eta txuria. Bigarren errotean. Horia eta urdina. Ondo. Ondo. De, ze bokal? Eskatu nahi duzu, Ondo. Buenik ez. June naia, entzun. Antonio Vivaldiren lau urtaretako zein entzun dugu. Negua udaberria, udazkena. Udaberria. Uda. Negua. Udazkena, zenba? Lastima. Bokalik ez? Udako abestia Vivaldiren garaian izan zen Uda. Uda. Noski. Claro. Hori esan gabe ezin aurrera egin. Ze izen du argaziko baselizak? Santa Catalina, Santa Marina, Santa Ana edo Santa Barbara. Santa Catalina. Mundaka, no ondo. Jose polita lekua. Ederra. Uf, Ezkontzeko eta. makinetxuen. Edo ez ezkontzeko. Makinetxuen mose mondo tesniko, Bai, ramasei urte gaz. Ze bokal? I. I. Mutila honen mundiak hartxu, Ba, Gazteta. begira. Nada, berta, Santa Catalina. Aprobetxatu zuen bizitza, ilaskik aprobetxatu zuen bezala. Aprobetxatzen ari den bezala. Eskatu nahi duzu, Ez. Ez. Aurrera, eta entzun. Na, na, na. Na, na. Jode, gehixeago entzun nahi Ja. duen, Ze diskotakoa da, Na, na, na. Kentzazpi taldearen abesti hau, bidean, argiak, atzo da bihar edo hortzemugak begietan. Na, na, na. Hortzemugak begietan. Bidean. Hori bai. Zuretzat, ilargia, lapurtuko nuke gauero. Zeta da bokala? Abestu behar dugu maizago, ilaski. Bai, bai. Bokala? Audientzia nahi du hori. Oh. No, askatzeko aukera, bai. Eta badakizu horik ez dagoela, Erlan. Bai. Probatuko dugu, edo? Ez. Aurrera ba, June eta Naia, azken erronda, Zenbat ilargi ditu Martek? 0, 1, 2 edo 18. 0. Zuretzat Marteko ilargia. Bai, lapurtuko luke. Gauero. Bi. Ondo. Azken aukera zuek. Bokala aukeratuta. Aprobetxatu zuen bizitza. Opa, bikote. Bai? Eta zu, itxuzaude, Gure argia ikusteko. Lastima, ba honela dio. Ardi galdua. Atzeman daiteke aldi galdua berriz ez. Aprobetxatu bizitza. Gu aholku honak emoten behintzat aholkuarekin geratu, komodinik ez, aholkuak, bai. Eta markagailoak 340 eta komodina Elisabeta eta Hernantzek 370, Jone Nikolei 260, June eta Naia. Elisabeta eta Hernantz. Bueno, ondo, puntualdetik Bai, eta komodina. sarearekin doan bikote bakarra zein da zuzenara. Zeuek erantzuten hasiko, zarete lehenengo errondan, gure jakimina izango da, jakin nahi duguna da, urakanen izenak dira. Kondor, Milton,
Bill, Dori, Katrina, Grace, Irma, Leopold, Ike, Wanda, Mitch. Katrina. Ezaguna. Milton. Sondo, June naia. Wanda. Atlantikoan egon zen ekaitza hau. Grace. Grace. Mexikon lurra jo zuena. Irma. June naia. Mitch. Oso ondo. Elizabeth Erlantz. Dori. Hau asmatutakoa da ba. June eta Nicole. Ike. Kabo berden hasitakoa. Begira. June eta naia, pena komodinik ez lortzea, erantzun zuzen bakarra daukagu. Leopold. Hau ere ez da existitzen ba. Ba, June eta Nicole. Euneko 50 aukerak. Bill. Eta puntuak Bill. Babai, Oso ondo. 150 puntu. Ondo. Sortea lagun. Ba, Jone Nicole, bigarren errondara goaz, eta bigarren errondan zuaitzen zuretik ateratzen diren materialak dira. Erretxina, orea, zelulosa, lauza, tinta, olioa, aria, kautxua, neiza, dorita, soka. Erretxina. Noski. June naia. Zelulosa. Arropatarako, papererako, bai. Kautxua. Zuaitzen izerritik lortua, bai. Jone, Nicole. Soka. Zelulosa zuntzetatik hau ere, bai. Tinta. Ba, bai. Elizabeth Erlantz. Vale. Orea. Papera egiteko. Bi zuzen 3 oker. Olioa. Zuaitzetako hazi, fruituetatik. Azken erantzun zuzena. Neisa. Harri baten izena da hori. Elizabeth Erlantz. Komodina. Komenia. Resaka. Eta aria, aritiraka, 150 puntu. Oso ondo? Hirugarren erronda, Jone eta naia. Elena Irureta agertzen da. Agurretxe beste, El bus de la vida, Erlauntza, Eskamak kentzen, Patria, Bon Appetit, Igelak, Gernika, Allí abajo, Loreak, Ture detektibea. Agurretxe beste. Protagonistetako bat. Patria. Baita hemen ere. Loreak. Ba, ez eta ertzen. Jone eta naia. Eskamak entzen. Xoleren papera egiten zuen hemen. Igelak. Baita hemen ere. Jone naia. El bus de la vida. 2024an atera den filma. Erlauntza. Hemen ez da agertzen ez. June eta naia bakarrik geratu zarete ondo pentsatu erantzunak. Bat, ez da. Zuzena. Hasi erantzuten? Bon Appetit. Osatu egin beharko zenukete? Bai, a ver. Bota aukera bat? Venga, jolas egitera etorri gara, bota. Gernika. Koldo Serraren Gernikan agertzen da bai. Venga, azkena. Bikote. Bai. Ahí abajo. Eta
Eta bertan da Rosa Mari, bai hori xe, magarri gamar puntu. Ezkara iritsiko, larun marri Elizabeth eta Durantzek, bosten dogei, Jonek eta Nikolek, June naia, mar. Lastima! Andoain aduna konexioa ona izan da, ikusi besterik ez dago, markagailuetan gertu ginen, azkenera arte hortzak ez dut eta lanak ondo egin ditugu, baina ez da nahikoa izan. Pena? Lastima, bai, joe, eta hori hori ordu bako etxea. Zeraren barruan diot, gustora aritu zarete? Bai. Ondo, gero, aipatu dugu kuadrilla oso jendetsua zaretela eta denak begira egongo direla. Igual testigua pasa eta datuztela beste egin. A ber, animatzea. Hau egin izan dugu noizbait, izendatu nahi dituzte pare bat? Denak, astekotan, baina ez dakit. Bi izen, horrela. Hau eta hau. Bi animatzea ja ondo. Bale, ba, hori eta hori, etorri nahi duzunean. Bikote eskerrik asko, Hau, barezkar! Pelikula hartan bezala, xe. Egunero, historia bera errepikatu. Marmotaren egunean gabiltza. Elizabeth Erlantz, zuek aurrera. Bai. Eta aurrera, itxo, lasai. Bai, ez da, ja, aktibatuta. Non dago soka hori? Tiradi ez da egun. Aurrena Jon eta Nikol ere agurtu behar. Zuek aurrera oso. Bai. Agurtu nazita, kaixo, hemen gaude. Ikusi dugu dema hau, ikusiko dugu 6. Aurreko postetan, Jon eta Nikole nagusitu dira. Ia zerragarren aurkoak, erantzuten lehenak. Betiko moduan, Elizabeth eta Erlantz, aurrera, sokatirara goaz. Denbora. Ze urtetan errezen Parisko Notre Dame katedrala? 2020. 2019an, ze koloretakoa da Excel programaren logoa? Berdea. Zuzen. Ze hiriburutan antolatu zuten Mangatik zinemara zikloa? Bilbon. Zenbat begi dauzkate zuhaitz igelek? Bat ere. Bi dituzte. Ze hartzeko zailtasuna du asma duenak? Arnasteko. Osondo. Zein da Gasteizko aireportuaren izena? Gasteizko aireportua. Foronda du izena. Zein da munduko lakurik sakonena? Great Lake. Baikal lakua. Ze animalia desagerturen izen zientifikoa da Mammuthus? Mamuta. Mamuta, bai. Zein mendilerrotan dago Aizkorri mendia? Aizkorri mendilerroan, bai. Zein talde kaleratu zuen It's My Life abestia 2000 urtean? Bon Jovik. Zein da Salvadorren eriotzean abestiaren lehen hitza? Adiskide. Adiskide bat bazen, bai. Zer du azergai orografiak? Letra. Mendiak eta erliebeak. Zein hiri ingelesetan sortu zen The Vaccines taldea? London. Ze izen du Ibarrangelu eta Elantxobe artean dagoen lurmuturrak? Matitxako. Ogoño du izena. Ze koloretakoa da Olimpiar Jokoetako lehenengo uztaia? Urrea. Urdina da. Ze urtarotan egiten da Ze Gama Aizkorri lasterketa? Uda. Udaberrian egiten da. 20. mendeko zein hamarkadatan kendu zen heriotza zigorra Frantzian? 30. 80an zein euskal lurraldetan dago Hilbarri Zondartza? Lapurdin dago. Bai. Ba, beste behin eta ia humorez hartu beharko dugu. Kiroltasuna. Bai, humorez eta kiroltasunez, eta batez be, tratua egin, Jon eta Nikolerekin, erdibana edo joateko hemen bikote biak edo. Bai, laguntxo ebasarie, Jone, Nikole. Zeo zer bai ez da? Poteolko bai. Poteolko bai, behitzen. Zeo zer bai, hau pasuet. Hemen txeik duzu Nikole eta Jone, zalantzari gabe Euskal Herriko sokatira txapeldunak. Espertuko zer, ez. Aritu barra du gauk, batekin edo bestearekin, ze gustora ez da. Bai. 6 saio, 6 final, 1.009 euro, sokatira txapeldunen oroigarria etxera eramateko moduan. Eta zakua jokoan, gaur, jokoan, 7.250 euro! Iepa! Oso ondo dauen. Eta publikoaren babesa, arrasatearrak ona dira, atxabaltakoak, zesanik ez, zapatzuek, arizanitik. Etxekuei aplikazioaren momentua dela gogorarazi. Jon eta Nikole, basarie serie sale? Bai.
serieren bat edo telesailen bat olan kutxunez, zegoen Derry Girls. Derry Girls, ondo? Ni gustatzen zaizkit gehienako la Luziak, Friends, How I Met Your Mother, Gilmore, alakoak. Luzeak, bai. Ondo? Eginda zuen telesail gustokoren batetik pelikularen bat? Gogoratzen zui, Ez. Friends, pelikula. Hori pelikula, reencuentro uste. Hori bai. Eta alderantziz gertatzen dabe, bai. Pelikula oso on bat, gero telesail bihurtzea arrakastagatik edo. Borrakin egingo dugu jolaz, Jon eta Nikole. Eta adi, zineman zein telebistan ikusi ditugun ikusentzunezkoak dira, telesail bihurtu diren filmak edo zinemara salto egin duten telesailak. Behar ditugu. Denpora. The Simpsons. Fargo. Casablanca. Downton Abbey. Scream. Lost. Friends. Sex and the City. Borgen. Gangs of New York. Star Trek. Egia estatu egingo dugu. Hiru akats. Hiru. Sei. Azken segundoak. Hace dantza hor. Jone Nikole, 11koa kokatu dugu, urrezko galdera, adi-adi, begiratu zerrendari. Courtney Cox aktorea, protagonista da bitan. Denpora. Azken segunduak, sartu? Jonathan Nikole, zer? Batzuk ezagunak, batzuk ezain beste. Halaxe. Simpson darren telesaile ikusi dugu. Bai, pelikulare bai. Pelikulare bai. Bueno, orduen, bai eskoren ondo kokatuta egongo da. Berrita ber. 2007an estrenatu zen bai, pelikula ez bereziki ona. Telesaila nahiago. Lehenengo temporadak. Downton Abbey. Abitu? Bai? Niko ikusita daukat. 2010an estrenatu zen telesaila Britaniarra, eta 6 denboraldiren ostean, sekulako arrakasta lortu, eta 2019an zinemara eramatzuten, bai. Pelikuli ondo daude, bai. Sex and the City. Ba, nire telesail guztu konataiko, Arrakasta era bai, bueno, nirelako antratxu batek esango luke bestela. Pelikula be bai? Bai. Oso ondo. Bi film egin dituzte, bai. Oso txarrak. Hori gertatzen da, Oso txarrak. Konparata seriakin. Biak oso txarrak, baina seria oso ondo dugu. Bale, da ganea aparkatzen digu. Star Trek. Pelikula ezagunak dira. Seria be bai? Bai? 10 telesail
eta 13 film denera. Emankorra, Premisa hau, bai. Bai. Gu baino temporada gehiago. Friends. Nikole fana. Bai. Abitu, niri inoiz ez zai gustatu, Friends. Ez? Gero Ez zalantzara egin duzu? Zer? Zalantza egin duzu? Guai. Reenkuentroak. Pelikula dago edo ez? Ez, beak izan reenkuentru bat esan hori ez da pelikula, no? Edo... Bai. Edo, a ver... Ja, Nikole, ez da pelikula. Ez da. Dokumental minuko bat edo esango dugu, bai. Dokuserie. Borgen. Hasi nahi ikusten hau eta, bueno, oso nahi da. Telesaia. Pelikula? Badauka? Ez ezko ere moan ondo dau? Bai, ez ezko ere moan ondo dau. Gangs of New York. Pelikula, oso ezaguna. Serie ere izango balu, ez dago eremu zuzenien. Ez ezko ere moan ondo dau? Martin Scorsesek 2001an eginiko superprodukzioa, telebistaren amateko asmoa ba omen da aspaldi. Asmoa. Bai, ezko ere moan kokatu duzu Casablanca. Klasiko bat, pelikulia bai, ez da? Pelikula bai. Ingrid Bergman, Humphrey Bogart, Beti geratuko zaigu... Paris. ETV nahieran. Eta Paris. Baita ere. Karagarri, oso politxea pelikulia, Serie ere jarri diozu, Bai? Zuzena da? 1955an eta 1983an telesail formatoen egin ziren bi bertsio, horrela, egundoko arrakastarik ere, beti geratuko zaigu pelikula. Fargo, altatzen ibili zarete? Bai? Bai, dudatan. Ez dut ezautzen, nik ez dut ezautzen. Nik ere ez. Pelikula oso ezaguna. Seria, izango du? Ez ezko ere moan zuzena da? Eta serie ederra gainera, merezi du, benetan. Eskrimen kasuan, 86an beldurrezko saga hori zineman estreinatuta, MTV kateak 2014an telesail formatua ere egin zuen, eta bukatzeko Lost luzea hau ere, eta horrekin nahikoa, pelikularik ez da egin. La de €1, Jon eta Nicole. Eta 1000 bihurtzeko balira? Asko zobeto. Courtney Cox. Ezagutzen duzue, aktorea? Friendsen bai, baina... Friendsen bai? Bestea, ja. Zer da Friendseko Monika? Monika. Bai. Beraz. Ba, orduen Friends. Misterio gutxi, Friends bai. Bai, orduan misterio gutxi. Bai, Monika eta Chandler, Monika. Tita, jarri duzue Friends? Friends bai, bestea, ja, ez dakiu. Ideik ez. Besti zalantzak, segundoak behia gurtu. Bai. Ze zalantza eukizuia? Nun jarri, oro garren. Hori zen zalantza. Hoi da. Borgen? Bada? Jone? Nikole? €1000? Banatzen baditugu gaur 1000 zen zer? Ondo? Ondo? Gero parranda. Hori seguru. Urrezko batera, leheneko pausu emon dugu, bigarrena, bai, zuzena da. Ja, Screamen. Screamen zen, Jon eta Nicole. Baina, bikain ari zarete, 2002 euro pilatuta, 6-6 final jokatuta, nagusitasun erabateko hau pasue. Telesaia eta filmak baina asko